Bueno, arratsaldeon ongi etorriak Literoitur programa berri honetara, hau da, bigarren programa eta gaurko programan gurekin ditugu Mikel Begoña eta beti bezala Gotxone Butron, Literoiturako sustatzailea. Eta Mikel Begoña, sopelostarra, historian lizentziatua eta liburuzaina eta komikigintzaren gidoilaria, ezta, Mikel? Bai, holan da. Lanbidea, hori, liburuzaina naz. Eta komikiak egiten, bai, daroaz, ez dakit, 18 urte bat egiten. Bueno, nahiko txo dira. Gero komentatuko dugu zure liburua, dela arditutakoak eta, bueno, komikia. Eta hitz egingo dugu pixka bat, baina lehenik eta behin, pasan urtarriaren 31ean egon zineten Katalin Minerrekin. Gu bai han egon ginen, eta gure kidea Ibon Gabinde berarekin egon zen, eta elkarrizketa bat egin zion, beraz, sartuko dugu orain elkarrizketa, hasi que posatu. Hemen gaude Katalin Minerrekin, nola heldu naiz ni honaino liburua aurkeztuko digula, eta pizkate horren gainean galdera batzuk botako dizkiogu. Kaixo Katalin, ongitorria plentzira. Eskerrik asko. Bai, pizkate, nola heldu zara zu honaino liburu bat idazteraino, ez dakite zein zan daen prozesua, bakigu kasetaria zarela, baina ez dakite horren gainean kontatu aldiguzun pizkat. Bai, lehenik eta behin, kasetaritza-gatik edo, askotan idazteko joera bai ez, eta betiko ez, idatzi, baina ez dakizu zertarako. Eta igartza saria zala medio, prestatu nun olako lagin bat, nire buruari erronka txeki bat jarrita, ea zerratatzen zen. Eta oso gustora egin nunez, aurkeztu eta gero irabazi eta behin, egin beharra ez, besterik ez dago. Baina iritsi naizena oso pozik eta oso kontentu hori egia da. Jezabel dugu liburuaren pertsonai nagusia. Bera herentzia bat jasotzen du. Etxe berri bat erostera ausartzen den neska gazte bat, eta pizkate heltzen da momentu bat non krisi batean sartzen den. Zer gertatzen zaio benetan Jezabeli? Nik liburuan eko humoretik saiatu nintzen idazten, eta momentu batean olako detonante bat dago ezin du erabaki bi opariren artean edo bi tontakerien artean. Eta olako euskerietan hasten da blokeatzen edo ez. Beste guztian ez dauka erabakitzeko arazorik, itxuraz, baina berez egian igual hori da bera krisiaren oinarria ez, dena erabakitzen duela oso zera, baina ez daki ondo zergaitik ez. Hasten da pixka bat planteatzen bere bizitzan hartuako erabaki hainbat zergaitik egin dituen edo zertarako dian ez. Bai, Jezabel, demagun gaur egungo Euskal Herriko gazteok edo ongizate bat heltzera, lanbide, maite duen lanbide bat dauka, antza denez. Erentzi bat jasotzen du, etxe bat erosteko aukera daukela, hori ez dela hain zabala, hain normala igual Euskal Herrioen gazten artean, baina heltzen da momentu bat non blokeatzen da. Eta hor badago pizkate Jezabelek agian jarraitu duela berak idatzitako gidoi bat, zen nahi dut bizitza ikuskeran edo ez dakit. Nik eta behin ez da ohikoa Euskal Herrian eta bada oso ohikoa, esan nahi dut, uste dut orain krisia ditu zaion, krisi politiko, sozial eta ekonomiko horretan, oraindik Euskal Herrian oso ondo bizi garen belaunaldi bat badagoela prekaritate guztiarekin, baina oraindik gurasoen etxetik joteko aukera ditugunak, edo lanak nahiz eta baldintza txarretan izan baitugunak, eta horregaitik hartzen nuen olako personaje bat, ez? Eta gero berak zezuna ez, bere buruan bai sinisten du bere buruataz zerbait ez, oso erabaki garria dela, berak gauzak oso argi ditula eta agian hori da faiatzen diona ez, bere plan guztia oso ondo egin dezaukana ez. Bai, gero hori lehen komentatu duzu ustelkirietan erortzen da, arazo simple, edo hegazkin bat galtzen du eta horretan ja tematzen da ezin aurrera ezin atzera egin, baina berez badu aukera batzuk zabalik dituela, ez? Ongizate mail on batean egoteko,
Gero liburuan tratatzen dituzu be bai familia harremanak, sexuak, txortaldiak, ze izan da, Katalinen ikuskera bat edo ze izan da, edo kanpotik egindako zerbait izan da. Bueno, argi neukan, idatzen nahi nula liburu bat nahiko arina, motza eta azkar irakurtzekoa, ez? Baina ez horregaitik, ez dakit nola esan, edukiri gabeak, ez? Eta hor, bai Katalinek, bai nahi zituta hainbat gai sartu, ez? Trabeska balin bada ere, igual ez zian gai principalak, baina bai, pues, personajea ez da, ez dakit nola esan, militante feminista bat, edo ez naiz ni, edo baina neretik badauka, ez? Eta hainbat gai bai nenitula jorratu, ez? Eta sexuarena da bat, baina beste hainbat buruko min ere bai, ez? Ditugunak adibidez gure belaunaldiko gazte askok, ez? Irakurtzerakoan eduki dut, eman dit, isladatuta esan ditu naiz, Jezabelen engan, eta iruditu zait hori gure belanaldi baten frustrazioa islatzen duela, ez? Azkenean nola ez dituen lortu, agian txikitan markatu gaituzten helburuak, akaso. Bai, gero, pasatzen da, idazten zu liburua eta gero jasotze dituzunean, ez dakit, iritziak eta bar, askotan esan diate, ez? Identifikazio maila batez ere adintarte batean, ez? Baina, nik uste horre bat zegoela implizituki edo kritika bat, baita ere, bai, gure belaunaldiari eman zaigunaren inguruan, baita jendarte kapitalista honetan dauden aukera, ez dakit, infinito guztioen artean, baina aldi berean uneoro aukeratzen egon behar dugula, ez? Izan zaitezken ezuna, baina erabakizazu, ez? Eta kapitalismonek honesten ditu erabakiak hartzen dakiten jende hori eta ez duda egiten duen inor, ez? Eta, holako zera batzu badaude, ez? Ez dakit, gure belaunaldian bagera dena irabazteko genunak edo ezer galdu ezin dugunak eta dena bizitu behar dugu, akumulatu behar dugu esperientziak, bizipenak, bidaiatu behar dugu, ez dakit, ez? Eta gero, ja... Zabaldu, ikasi, hori da. Irakurtzerakoan, bai, egiten diren, hor sartzen diren metaforaekin edo gogora etorri zait, berritxarraken abestia pizkat ozeano, arrainetaz hitz egiten duenean osabakin eta bar hori librea bestia edo dena eros daiteke kaiola erraldoietan. Horrela sentitzen da Jezabel, kaiola erraldoi batean sentitzen da. Agian horregaitik doa Romara, ez dakiz zer bilatzera edo... Nik uste bere ez dela konstiente, ez? Horrosabarekin dituen konversazioetan azaltzen da hori, ez? Baina nola dena daukagun leku batean gaudenean ez dakigun beste leku bat edo beste zerbait ere posible danik, ez? Eta nik uste bere frustrazioa baino gehiago igual aurreko belaunaldi batena dana, baina aldi berean aplikagarria dana gaur egun, ez? Zakit, ansiedade horrek dena eukitzearena eta dena erabakitzearena, momentu batean bai novelan olako apurketa bat edo goten da, ez? Eta bidaia bat egiten du, bidaia tonto bat, ez da bizitza aldatuko dion bidaia, baina bai behartzen du bidaia horrek gauza horietan pentsatzea, ez? Bai, esaten nuen ze aurretik ezagutzen zuen Roma, ez? Uste dute hor aipatzen duela ez dakite ikasbidaia edo Erasmus bat egin zuen, ez da, esan ez du. Pizkate, bukaera aldera nahiko irekia utzi dizu bukaera. Ez dakit etorriko den bigarren zati bat, edo agian Ane Zagarzaren ikuspuntutik beste zati bat, edo beste liburu bat baduzu buruan, ez dakit zerbait aurreratu aldeguzun. Egia da, bukaera irekiena nahiko ikoa da, esanet, bukaerako oso zaila dira eta 3-4 bukaera posible nituen eta azkenean dagoena geratu da, ez? Ez daukate planteatuta besterik idazteaz bintzate historia honi dagokionez, baina bai uki ditut tentaldiak, ez dakit, liburu beste modu batera begiratu eta beste gauzatzuk idazteko. Esaterako beste guztiek ezaben nola ikusiko luketen, ez? Bai bere osak, bai bere lankideek, bai ez dakit. Horre kuriosidadea, ez? Personaje bat sortzen dezunean lehenengo hautsetik bere ikuspuntua bakarri dago, ez? Eta, pixkat prisma igota zerrote zen. Baina, oraingoz ez. Katalin pizkadia bukatzeko, ez dakite, liburuak zenbait gizarte arauekiko kritikoa dela uste dut. Ez dakite, hori Katalin Minerri galdera luzatzen diot, ez dakite, irtenbiderik badagoen. Irtenbiderik ez dakit, baina kontrara joteko bide asko bai, ez? Eta, gutxienez oraingoz bakigu zer nahi ez dugun jakitea, zer nahi dugun jakitea ere bada, orduan, hortik bai, badago irtenbiderik.
Bale, hori izan da guztia, mi esker guri elkarsketa emategaitik eta hurren arte. Sorte hon hurrengo lanetan edo berrian jarraituko zaitugu edo dena delakoa. Mi esker. Zuei, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko Katalin Minerri bat Plintza telebistarekin egoteagatik eta hainbat gauza interesgarri esateagatik. Eskerrik asko. Bueno, gaur, bai, lehen esan duen moduan, Mikel Begoñarekin gaude. Ongi etorria orain bai, Mikel. Bai, eskerrik asko. Bueno, hori, esan dugunez, zu daukazu liburu komiki bat, deitzen dela arditutakoak, eta, pizka bat azaldu zertan datza zure liburua. Bueno, liburua komiki bat da, eta normalean komikietan izaten den moduan, gehienetan, ez beti, baina gehienetan izaten dira parte bi, bat dela marrazkia, eta beste bat da testua. Ni gidoilaria naz, eta nirekin marrazketan ibili dena Adurlarrea izan da. Adurlarrea Erandiotarra da, eta berak egin dauz arditutakoen zera guztiak, marrazki guztiak. Liburua zertaz doa, bertsolari aldizkaria bazegoen ja Adurregaz harremanetan, eta Adurren nire zaiuzten egiteko gidoi batzuk, aldizkarian noizbehinka ataratzeko edo. Aldizkari batetik bestera 3 hilabete pasatzen dira, eta guk egiten genuen normalean atal bakoitzerako istorio bat. Eta azkenean, ni proposatu nion egitea olako historia bat jarraipena izango zuena, eta gero denboragaz eduki dugu bertsolari aldizkarikoek esan jozkuen liburu formatoan edo ateratzeko historia guztiak. Eta gero izan dugun lana hori, izan da apur bat historia ezberdinen arteko loturak eta apur bat borobiltzea, eta holan agertu da, pasadan azaroan agertu zen liburua. Eta Durangoko azokan aurkeztu genuen. Eta holako liburu batean, adibidez hori, komiki batean, nola izaten da sormen lana hori, ez? Komiki batean ez dakite berezi badin bada, edo, liburu batean liburukoa da. Komikietan, normalean, modu askotan egiten dela. Bakoitzak batzuetan komiki gilea, marrazkilaria, eta alda izan marrazkilaria eta gidoilaria. Beste batzuetan, lehen esan dudan moduan, bien artean uztartzen da lana, eta aurretik dabilena izaten da gidoilaria, ideia bat dauka, azaltzen dio zerari marrazkilariari, eta gero hori garatu egiten dau gidoi batean, eta gero marrazkilariaren txanda da, eta berak egiten dauz historia grafikoki plasmatzen du. Eta hori da bien artean, teorian behintzat, Jon Bersari ikusten horri bakoitza, plantxa bakoitza zelan nahi dozun garatu, eta hori da, bien arteko lan izaten da, pertsonarien arteko. Eta liburu hau arditutakoak egiteko, hemen egin dozue ikerketa lan bat edo... Bai, dauka, parte badala fikzioa. Ni normalean, aurreko komikietan eta beti ez dakit daukat horre olako tendentzia bat, historia ikasi nuen, eta historia gustatzen da. Orduan, beti ikerketa apur bat edo egiten dut, edo apur bat edo gehiago, eta honetarako bere erabili dut liburu batzuk eta referentzi batzuk eta bar. Liburuak, dokumentalak, eta bere bertsolari aldizkariarako lana zanez, alde hori bere ikertu dugu, ze bertsok eta agertu ziren estatu batuetan, eta erabili egin duguz. Gauza ezberdinak landu duguz, adibidez, hemen Uribe Kostako historio batzu nik gertukoak nituenak eta nekien ez dakit nongo baserriko gizora joan zala Kaliforniara, ebili zala, eta erabili egin duaz gero historia honetan bere bai. Orduan, gauza biak, alde batetik ikerketa lan bat, bai, eta batez bere, atzeko dosierra horretan, aipatzen dira olako klabe batzuk historikoak eta... Amaieran, inozo ez? Bai, horrek ez? Bai, orduan hori.
alde bietako lana izaten da. Nik orain gustatzen daztelako apur bat gauzak ikertzea, fikzioa bere asko gustatzen daz, eta alde hori bere saiatzen az lantzen, eta ondoria hori. Eta zer da arditutakoak? Zer gertatzen zitzaien Euskaldunei, ez dakit bakarrik Euskaldunei edo Ameriketara joaten zirenak ardi zaintzan edo? Zer da? Arditutako hitza hori atara gendun Asun Garikanoren liburu batean irakurri nuen. Zala, normalean basoan, bakardadean ibiltzen ziren artzainei gertatzen zitzaien zera bat, gaitz bat edo izaten zala. Horren beste denporan, batzutan hilebeteak, urteak bere bai, han basoan bakarrik, burua galtzerainoko gatza bihurtzen zan batzuentzat. Eta atzean aipatzen dugu kasu historikoren batzuk bere bai, zelan basoan ibili ziren batzuk burua galdu zutela, eta horretariko batzuk burua galdu, gero hilketa batzuk burutu zituen, eta zila elektrikoan edo bukatu zuen gizon bat, Malas Etxebarria, Domingo Malas Etxebarriaren kasua bere aipatzen dugu. Hori ez dugu erabili historioan, baina bai aipatu dugu gero dosierrean. Beraz, azaldu nahi duguna komiki honetan hori da, badakigu askotan azaltzen da, artzaintzak daukan alde bukoliko hori ez dakit, baina benetan, eta batez bere artzaintza industrialean, estatu batuetako modalidade horretan, askoz bere ezala deshumanizatuta alde hori gogorra zala, vamos. Oso gogorra eta... Desberdina zan, estatu batuetako eta Argentinakoa adibidez edo... Ez. Bueno, Argentinakoa askorik ez dugu ikertu, baina bai paralelismo batzuk eta badaude estatu batuetako eta Argentinarren artean. Han bere lautada, Pampan eta lautada oso handiak izaten ziren, baina ez dakit. Baina Euskal Herrikoarekin alderatuz bai zan oso ezberdina. Hemengoa zan askoz bere etxekoagoa, estatu batuetan berriz, bazan askoz bere eremuak askoz bere zabalagoak izaten ziren eta bara. Dena den, bueno, divertigarria dabe bai, ez? Komikia, osea, ez dakit, humorea ere sartu dozu, ez? Bai. Ez dana ez dala intragikoa dinote komikian bertan. Ez. Erabili dugu apur bat, normalean edo pelikuletan edo estatu batuetako pelikuletan erabiltzen diren molde asko, ikusi dugu gureak zirela bere, Euskaldunen historian bere, ez dakit, 50. 20. hamarkadako hainbat dekoratuak eta gureak direla bere, eta road movie bat egiteko aproposa zela. Orduan, egin duguna hori da road movie bat. Serie baten moduan, Amerika. Eta aukera, ikusi dugu aukera asko daudela egiteko eta garatzeko zera hori genero bat egiteko gure artzainekin, estatu batuetako istorioak eta mila daude, eta oso interesgarriak. Hasi, 19. mendean, dosier horretan agertzen den beste pertsonai bat adibidez da, hasierako pionero bat, Miguel Leonis bat adibidez, rantxo bat erosi zuena, bertoko indiar buruzagi baten alabarekin eskondu zala, holako pertsonaiak pila bat daude. Orduan, generoa bat egiteko edo Far West edo road movieak edo holakoak egiteko ematen du. Edo marbitako western. Bere bai, hori Adurrek bataiatu zuen holan eta ondo, marbitako western bat. Bueno, zer garrantzia deko hori dokumentazioa, horrelako lan bat egiterakoan? Hori da norberak ematen diona, niretzat bai garrantzia dauka. Bada dira komikiak, fikzioan edo garatzen direnak, ehuneko ehun, baina niri daukat joera hori, tendentzia ez dakit ona edo txarra. Ez aidana gustatzen da alde pedagogikoa bere bai oso pedagogikoak eta izatea eta astuna egitea ez. Beti lehentasuna ematen dio zerari egiteari gauza bat alaia edo bizia. Alaia baino bizia
Eta gero bai, beste alde hori bere jorratu edo gustatzen da. Bai. Bueno, eta nik ekarri dut berak orain goizean oparitu didan kamisetatxo bat. Beti eramaten duzu zeo zer, Gotxune? Ze polita. Polita, bai. Hauek atera dozuez, egon zarete, ez dakit, angulemera eraman dozu edo egoten zareten... Bai, angulemera ia urtero igotzen gara, eta urten adurregaz joanaz, liburuagaz eta beste gauza batzuegaz, eta bueno, nahi baduzu azalduko dutzu zer dagoen hor marrazkian, behitzu, hemen agertzen den familia hau da, harra agertzen gaia da hartzain bat, Estatu Batuetan dagoena dela Joni Ugarte, eta Joni Ugarte honek hartalde bat hiltzen dago, oso bat. Burutik gaizki geratzen da, eta orduan atzetik doagoen familia hau da Agarretarrak. Eta Agarretarra da, hemen Etxandrea, Agarretarra, eta gero beste guztiak. Eta hemen dagoen apaiz bat, atzean dauka zorro bat, diruarekin. Apaiz hau ere agertzen da historian, apaiz horrek hartzain baten dirua gordetzen zuelako, eta hartzaina hil zan, baina dirua zan gehiago agertu, zan beste mafiosillo bat, historia horretan agertzen zan. Eta kamiseta hau non lortu dezake jendeak? Nirekin kontatuan iminiz, ez daukat inoan iminita. Norbaitek nahi badu erosi edo. Gotxune posposik dago, berarena dauka eta posposik dago. Mila lortu dut nirea. Bueno, Mikel, eskerrik asko, Plentzia Telebistara etortzeagatik, Litoro Itur programa honetara. Oso interesgarria dirudi zure liburua, benetan. Eta oso interesgarria kontatu diguzun guztia, ez dakit zeo zer galdetu nahi diozun, Bai, igual aprobetsatu eta izan dozuen, oin dela gutxi izan dozuen erakusketa hori euskal, komikia deritzon erakusketa, Londigan egin dozuena. Diputazioan. Diputazioan, barkatu. Bai. Ia horren inguruan zeo zer komentatu aldi guzu? Bai, azken erakusketa hau zen, Euskal Komikigintza 1975, gaur arte egiten zen, erakusketa bat egin genduen Euskal Komikigintzaren bilakaera azalduz, euskerazkoa eta gaztelerazkoa Euskal Herrian, biak hartuz. Eta, liburu bat bere atara gendun, eta orain badirudi beste leku batzuetara eta mugituko dela erakusketa. Ez dakit orain Arabara edo erango den, baina bai, asmo horrekin sortu zen erakusketa, eta hor dago erakusketa eta mugitzen bada. Perfecto, mi esker, Mikel. Bueno, Gotxone, dekozu hor maiaren gainean jorratuko duzuen urrengo liburua, urrengo solasaldia dela otsailaren 28an, kasinoan beti bezala, 7:00 uste dut, ez? Hori da. Eta orain honetan daukazue Fucking Artist, Bai, orain aukeratu dugu Xabier Montoyaren liburu hau, ipuin bilduma bada, 10 ipuin, eta, Xabier Montoya oso ezaguna da, bai, musika arloa, bai, hartzainekin hasi izan, eta bere ibilbidea egin du musikari moduan, eta literaturan ere bai, esango genuke oso idazle emankorra dela. Dekoz argitaratuta, bai, poesia, ipuin gintza, eta eleberria, nahikotxo, Eta 2007an emozioten Euskadi Saria, Euskal Herria, Euskal Hiria zutan ipuin liburuagatik. Hau da bai ipuin eta kontakizun liburua, eta hori guztiak, ipuin guztiak desberdinak dira, ez dekie aririk. Hau Fucking Artist liburuari izena emoten dionen zelan da, ipuina, hau da, bera da, beste road movie bebai, esango genuke, pertsona batek topatzen du LP batean berak asko maite duen edo asko gustatzen zaion
abesti bat eta abiatzen da Ameriketara, Nashvillera eta abiatzen da bere bila edo gehiagorik ez du entzun eta iruditzen zaio oso marabillosoa. Eta han agertzen danean, saiatzen da pertsona hori topatzen eta hor agertzen dira edo deskubritzen ditu berak horren atzeko istorioak, traizioak eta bar. Eta hau da apur bat bere kontakizunetan, Xabier Montoyaren kontakizunetan liburuan zehar, agertzen diren ideia batzuk edo berari interesatzen zaizkion ideia batzuk, ez? Da pertsona guztien balioak edo traizioak edo pertsonaiak arruntak dira, baina badoaz poliki-poliki sartzen egoera zailetan eta hor da ikustea ze neurri hartzen dion bakoitzak, ez? Bizitzari edo beste batean adibidez, beste ipuin batean, bikote bada eta etxea ez galtzeko langabezian, erdi langabezian daude eta etxea ez galtzeko adibidez otutzen zaie dirua apur bat ateratzeko egitea filmatzea etxeko sexu ez dakitzen esaten dan eta interneten zintzilikatzea. Orduan, hasieratik dira pertsonaia arruntak, baina hasieratik ja ikusten duzu ze oso gertatuko da, ze oso erritengo da txarto, porque gauzak badoaz eta apur bat, horrelakoak dira ipuinak eta danak dira tematika desberdina. Animatzen dugu jendeari, hori gogoratzen dugu, solasaldia otsailaren 28an dela, ez? Otsailaren azkenengo egunean. Orain, bideotxo bat sartuko dugu, ikusiko duzue herriko txikiek nola irakurtzen duten liburuak eta ze pentsatzen duten bere liburuei buruz. Gunibilon ez maskota bila, gustatu zaitazko liburua. Ze ondo pasatzen duzulako eta azkenean ez arazpertzen, irakurtzen. Eskolan da maskotaguna eta eraman behar duzu maskota bat, baina berak dauka txakur bat maskota, kili-kili, eta ezen da eraman ikastolara. Orduan, joaten da maskota bila eta erabakitzen ditu somorro batzuk, arrainak eta holan, eta bere gurasoak ez dieten ezer usten ezer, hori. Nik irakurtzen du liburu bat, eta gero hartzen bestak bukatzen denean, zukatzen dituzu liburuak. Hori, Mikelekin egon gara berbetan, Gotxonerekin bebai aurkeztu digu bere hurrengo solasaldia, eta denbora agortu egin zaigu eta programa bukatu egin da. Eta eskertu nahi nuke zure presentzia, Mikel Begoña, eskerrik asko. Hemen egoteagatik eta oso interesgarria, benetan berriro esaten dizut, oso interesgarria dela, eta kamiseta polit-polita, benetan. Eta Gotxone, eskerrik asko, berriz ere. Datorren otsailean ikusiko gara, otsailean edo martxoan, ez? Hurrengo programa ikusiko gara. Ja 3. programa, eh? Bai, hori da. Kenduko dira supostua, Eta zuei eskerrik asko hor egoteagatik ikusten gara hurrengo programan, eskerrik asko.